Arrasilon denari eta ongitorrik. Ez dugu atzendua joan den urteko trikitixa jaialdia, ederra izan zen eta arrakasta hura errepikatzeko asmoz, aurten ere gogotik aitu da lanin Arantzako udaleko kultur batzordia. Hortaz, lehenbiziko eskerrak eman, jaialdi hau ospatzea posible induten guzilari, eta nola ez, gaurko egunez frontoira hurbildu zaten guzilari ere bai. Eun trikitilari, pandero jole eta dantzari bino gehiago izanen txugu gaur kontan, eta espero dugu zuen gustukoa izanen dela. Horrez gain, aurten 10 urte betetxu pelia txiki aurre eskolak. Eta urte hori dela eta aurrentzako tailerrak izanen dire jaialdik irauten duen bitartin. Eta argazki erakusketa bat ere prestatu digute, hortxe dagona aintzin paretan ikusgai gudenantzat. Bertzalde musikarik euren lanak hautzen dutenin, Pantaleon errandoneari omenaldia eskainiko dio kultur batzordik. Eta entzineratuko dugu sorpresaz betia izanen dela tarte hori. Hortaz, Pantaleon ez mugitu hortik, Musikari guziantzat oroigarriak ere banatko jugu. Oroigarriak irakasliri emanen dizkiegu eta eurek ioren ikasliri. Eta zozketak ere izanen dire. Parte hartzaileen artin zozketa batzuk eta publikun artin Arantzako hotelin espa saio bat. Parte hartzaile bakotxak zenbaki bat du eta publikuk ere bai, sarreran ageri dena. Zenbaki sarituk zein izanen diren saiun bukaera aldera jakineraziko txugu eta frontoiko atin paratuko txugu. Kartelin. Bertzerik gabe, jaialdi honeri hasiera emanen diogu. Ta azteko, Arantzako trikitilari eta pandero jole talde bat izanen dugu. Igo eszenatokira, Natalia Goñi, Aitziber Almandoz, Gurutze Pikabea trikitixakin. Ta panderetakin, Leira Moros, Itxaro Etxague, Ekin Egoñi, Ainere Iguzkiagirre, Enea Erkizia, Maider Etxague, eta Intzane Pikabea.